Koloretako munstroa. Hau da koloretako munstroa. Gaur arraro esnatu da, nahaztuta. Egia esan ez daki zer gertatzen zaion. Berriro ere bazterrak nahasten ibili alzara. Ez duzu inoiz ikasiko. Emozioekin nahasi egin zara. Horrela denak nahaztuta ez dute ongi funtzionatzen. Emozio bakoitza bereizi eta bere untzian gorde beharko zenuke. Nahi baduzu, dena antolatzen lagunduko dizut. Alaitasuna kutsakorra da. Eguzkia bezala distirra egiten du. Izarre bezala dirtzir egiten du. Pozik zaudenean bar egiten duzu, salto egiten duzu, dantza egiten duzu, jolasean ibiltzen zara eta besteak ere pozik ikusi nahi dituzu. Tristura beti sentiarazten dizu zerbaiten hutsunea. Itsasoa bezain leuna da, egun euritxoa bezain gozoa. Triste zaudenean eskutatu egiten zara eta bakarrik egon nahi duzu eta ez duzu ezer egiteko gogorik. Amorrua zua bezala da, gorri eta anker. Erre egiten du eta zaila da itzaltzea. Haserre zaudenean bidegabekeria bat egin dela sentitzen duzu eta errua gainerakoei bota nahi diezu. Koldarra da bendurra, eskutatu egiten da eta ies egiten du, lapur batek ilupean bezala. Beldurtzarrenean txiki sentitzen zara, ez deus eta uste duzu eskatzen zaizuna ezingo duzula egin. Baretasuna zuhaitza bezain lasaia da, haizea dantzatzen duen hostoa bezain harina. Lasai zaudenean poliki eta sakon hartzen duzu arnasa. Bakean sentitzen zara. Hauek dira zure emozioak. Bakoitzak kolore ezberdina dauka. Eta ordenatuta badaude, hobeto funtzionatzen dute. Ikusten, bakoitza bere lekuan hobeto. Horia alaitasuna, urdina tristura, gorria amorrua, beltza beldurra, berdea lasaitasuna. Eta orain, jakin al daiteke zer gertatzen zaizun.